espazio esparru berriak irabazi beharra daukagula, eta orduan espazio garrantzitsu edo ezinbestekoak gure lan mundua da, ez? Azkenan gure bizitzako zatirik handiena lanean emoten dugu, eta orduan ezinbestekoa da Euskal Herria euskaldundu nahi badugu, lan mundua be euskalduntzea, ez? Non daude, Horretara begira, hainbat adituk ikerketa batzuk egin dituen, eta horren artean daukagu aditu horiek planteatutako artikulu interesgarrien artean, Patxi Saezek bere garean idatzetako elefanteari begiratzeaz artikulua eta hortik sortutako eztabaida interesgarria. Eta apurat horren inguruan arituko gara. Azkenan ikusten dugulako beharrezkoa dela, azkenan lan munduan, gure lan esparruan, eskoletan, administrazio publikoan, gure realitatea aztertu eta gure realitatetik, gure realitate hori euskalduntzeko eman beharreko urratsak aztertu eta analizatzea, ez? Orduan, horretarako daukagu hemen gurekin Patxi Saez. Patxi Saez Azpeitiko Euskara Patronatuko zuzendari da, eta Euskal Zendiako sustapen batzordeko kidea. Euskal Herriko Unibertsitatean informazio eta gizarte zientzietan lizentziatua eta unibertsitatea aditua hizkuntza plangintzan. Oso gazterik hasi izan bai euskalduntze olduen alfabetatzen munduan, gau eskoletan lehenengo, gero Urretxuko zein Azpeitiko udal euskaltegietan irakasle, bertan zuzendari izana da. Eta azkeneko urte hauetan, Azpeitiko hizkuntza planifikazioa bideratzeko Euskara Patronatua sortu eta bertan ari da lanean. Eta horrez gain, 2015an Euskararen egunaren bueltan Euskaltzaindiari eskaera bat eginez, azkenean 50 urteetako paradigma bereizteko beharra eta Euskaltzaindiak gaitza hartzeko beharra, sortik 2016an Euskararen berpizkundean jarraitzeko erronka horietan ere, berak planteatu zuen gurdiaren paradigma hori eta elefantearen paradigma, zein gurdiaren apuratuaren inguruan hitz egiteko daukagu gurekin hemen Patxi Saez. Eta beste aldetik, hori da apur bat hausnartzeko lan munduan egin beharrekoak, ditugun erronkak, egia da lan munduan azken urte hauetan, 10. hamarkadatik aurrera, lanean ari dela jendea, hor enpresetan euskara planak eta martxan jarri zirela marka horretan, lan munduan ere euskaraz bizi daitekela erakusteko, ez? Eta hor, apur bat euskara plan horien inguruan, lan munduan euskalduntzearen beharren inguruan hitz egiteko, daukagu hemen Maia Etxebarria, berak plangintzetan, plangintzen ebaluazioan, enpresetan, herrietan, egin beharrak azalduko dizkigu. Maia Etxebarria, Elbiarreko lankidea da, Elbiarren hainbat urte lanean darama, euskara planak egiten, plangintzak bereizten, baratzen. 2011tik euskararen alorreko proiektuetan koordinatzailea da, eta 2016tik aholkularitza alorreko koordinatzailea ere bai. Eta gaur egun, soziolinguistika klusterreko lehendakari ere bai. Horren, berei emango dititza, lan munduari merezi duen tartea guzteko. Lehen hiru filologo egon dira duztukoak, hemen kazetari Baita, hori da. Bai, klase berekoak, gaina. Hori da. Bueno, gaur goizean behin baino gehiagotan aipatu dugun hitza da bidegurutzearen hitza, eta Paul Bilbaok aipatu du, gaur egun bidegurutze modernoak biribilguneak direla, nik biribilgune bat ekarri dizuet, baina egia da batez ere azkeneko 2 urteetan euskarari buruzko gogo eta saio guztietan esango nukenik aipatzen dela bidegurutzearen figura, hitza. Hain zuzen ere, zer da bidegurutzea? Bidegurutzea da aldaketa beharra, euskarak duen aldaketa beharra nolabait ere euskalgintzak jakindu irudikatzea bidegurutzearen irudiarekin. Eta ez bakarrik irudikatu eta barneratu, baizik eta nik uste gizarteratu egin dela une honetan. Gaur egun gizartean, badago zabalduta, euskarak aldaketa bat behar duela, bidegurutze batean dagoela, eta nik esango nuke neurri handi batean euskaraldiak jaso duen erantzuna hortik datorrela ere bai.
Alegia, gizarteratu dalako ondorengo zikloa erabilerarena dela eta aldaketa bat behar dugula, euskarak aurrera egin nahi badugu. Orduan, bidegurutzea aldaketa eta, nik aldaketa behar hori elefantea izendatu dut. Hain zuzen ere, hizkuntza planifikazioak eraginkorra izateko problema nagusia aurkitu behar du, ezta? Eta Joshua Fishman, soziolinguista handiak, esaten zuen, problema txikiez arduratu gaitezkela problema nagusia ikusi gabe, eta hori litzatekeela zoologikora joan, eta elefantea ikusi beharrean, elefantearen zorriak ikustea. Egia da, askotan gertatzen zaigu, euskalgintzan lanean nahi gehan arduratzen gehala oso gauza konkretu txikietaz eta askotan ez dugu ikusten benetan garrantzitsua dena. Egia da, bidegurutzera iritsi arteko bide honetan, bi izan dira nire ustez mugarri garrantzitsuenak. Bat, euskaren estandarizazioa eta bestea euskarazko irakaskuntza. Alegia, estandarizaziorik gabe ezin genukeen euskara eskolara eraman. Hain zuzen ere, estandarizazio egin aurretik, euskalki eta azpi euskalkitan zegoen zatikatuta euskara eta pentsa ezina zen euskalki eta azpi euskalki bakoitzeako testu liburuak sortzea, zeon baliabiderik hortarako. Orduan, nahita nahi ez, estandarizazio horrek ekarri du gainontzeko guztia. Eta hortik, bide hortatik, etorri da ezagutza zabaltzea eta hunditzea, eta potoltzea. Baina, gaur egun ze gertatzen zaigu. Mirenek esan digun bezala, gazte gehienak euskaldunak ditugu. Jaso denik datua, esate bateako, 16 eta 24 urteko gazten 171,4 euskalduna dira, eta 25 eta 34 urte bitartean, adintartean dauden 150 ere, alegia, lan adinean dauden gazten gehiengoa euskalduna dugu. Baino, ze gertatzen da? Eta datu hau ere Mirenek esan digu, gazte horien erdiak familia euskaldunetakoak dira, eta ingurune erdaldun batean bizi dira. Beraz, euskara eskolan ikasi dute, eta ikasi duten euskara horrekin lan mundura joaten dira. Eta lan mundua erabat erdalduna da, gaur egun. Eta mundu hortan murgiltzen direnean, lehendik zorroztu gabe daukaten euskara hori erabat kamusten zaie, izan ere, tresna guztiak bezala, hizkuntza bat erabiltzen ez bada, erdoildu egiten da, eta azkenean erabili ezinik gelditzen zaie hizkuntza hori. Orduan, gaur egun gertatzen ari zaiguna da, eskola aldetik gizarteak egiten duen ahalegin hori, ondoren lan munduak zapuztu egiten duela. Orduan, hortxe daukagu ikusten ez dugun elefante hori. Hor dago, alegia ziklo berrian nahi baldin badugu erabilera bultzatu, nahita nahi ez, lan munduaren ate horiek zabaldu behar dira. Pixka bat, horixe da, nik planteatzen dudan elefantea. Baina ze gertatzen zaigu? Ze gertatzen da? Zergatik gaude bidegurutzean? Hori nik landarearen adibidearekin azaltzen dut. Batez ere zergatia. Adibide, euskerak hitz eder asko ditu, eta hitz bat adibide da. Adibide hitzak esan nahi du, aditzera emateko bidea, alegia ulertzera emateko bidea. Aditu euskeraz ulertu da, alegia adibide, ulerbide. Badaukan gainera esaldi bat, dioena hitzak dortokak dira eta adibideak erbi, eta, nik gaur erbiak askatuko dizkizu eta zuek ehiztari lanak egin beharko dituzue. Goazen landaren adibidearekin, alegia landareak sustraiak, lurrean sustraituta dagoen bezalaxe hizkuntzak
hiztunengan bizi dira. Landareak lurraren araberakoak dira, alegia indartsuagoak edo ahulagoak, eta hizkuntzak ere hiztunen araberakoak dira indartsuagoak edo ahulagoak. Euskerak azkeneko 35 urte hauetan, eta euskara landareak, irudikatu dezagun, euskara landare badala eta lorontzi batean dugula, eta landare horrek azkeneko 30-35 urteetan lur berri asko irabazi du. Euskerak, Euskal Autonomia Erkidegoan, azkeneko 35 urteetan 300.000 hiztun irabazi ditu, horietatik 200.000 eskolatik etorri dira eta 100.000 euskalduntzea alfabetatzetik. Orduan, bai, lur berria badaukagu, hiztun berri horiek baditugu, baino lur berri horrek ez dio bizindarrarik ematen landare horri. Landare hori ez da hazten, ez da indartzen. Zer pasatzen, gainera ikusten da, landare horren arnasgune diren hosto batzuk ere oraildu, pixka bat igartu egin direla. Euskararen arnasguneetan, azkeneko inkesta soziolinguistikoetan, azaltzen da, euskararen ezagutza pixka jaitsi egin dela. Ze gertatzen ari da? Azken batean, gertatzen ari da, lorontzi horretan, ez dagoela euskararen landarea bakarrik, badaudela beste bi landare oso sustrai indartsuak dituztenak, gaztelania eta frantsesa, eta bi landare horiek lur horretatik elikatzen dira. Azken batean, lur berri horrek, euskara landarea elikatu beharrean, erderen landare horiek elikatzen ari da. Gaztelania eta frantsesa landareak zurrupatu egiten diote euskararen landareari bere lur hori, lur berri hori edo lur potentzial hori. Hor datu bat badago, estik ere esan digu, baina datu bat badago, azkeneko inkesta soziolinguistikokoa, alegia Euskaldunen ia erdiak 94%, erresago eta hobeto moldatzen dira gaztelaniaz euskeraz baino. Euskeraz egiten dutenen 94%. Estik esan digu, bere ikerketan, euskeraz ez egiteko faktoren artean, hiztun berrien ikerketa horretan, 94%ak gaitasuna aipatzen zuen. Azken batean, gaitasuna erraztasunarekin elotuta dago. Badaude faktore gehiago jakina, baina faktore garrantzitsu bat. Jakina, berezko hiztunak behar ditu euskerak. Zer dira berezko hiztunak? Hizkuntza guztiak dituzte berezko hiztunak. Alegia, hizkuntza batek bereak dituen hiztunak dira. Alegia, munduko beste edozein hizkuntza baino errazago eta hobeto hizkuntza hori egiten duten hiztunak. Esate bateko, hiztun horiek bere kolkorako barne gogo eta pentsamentu eta guztiak hizkuntza horretan egiten dituzten hiztunak. Eta jakina hiztun proaktiboak, aktiboak direnak, eta edozein komunikazio egoeratan euskeraz egiteko aukera baldin badaukate, euskeraz egingo duten hiztunak. Horrelako hiztunak ekoiztu behar ditugu, ondorengo ziklo hortarako, eta nolabait ere euskera normalizatu nahi baldin badugu, beste edozein hizkuntzan pare jarri nahi baldin badugu. Bidegurutzean gaude oraindik, nik esango nuke ez. Bidegurutzetik aurrera pare bat pauso eman ditugula. Pauso bat, nik ustet lehen urtean gertatu zen hauxe da, apirilean, azkeneko korrikarekin, datorren urtean izango dugu urrengo korrika, baina hau 2017an gertatu zen, apirilean, eta Euskalgintzako eta erakundetako ordezkariek eskua emanda Santiago zubia igaro zuten, alegi Lapurditik Gipuzkoa artean dagoen zubia igaro zuten eskua emanda, nolabait ere esanez, hemendik aurrera elkarrekin jokatuko dugu, batuko ditugu indarrak eta elkarrekin datorren ziklo berri honetara elkarrekin goaz. Nolabait ere, elkarlanerako 0 kilometro markatu zuten.
Eta orain dela hilabete, aurreko hilean, urriaren 17an Eusko Ikaskuntzak gogoeta saio batzuk egin ditu arlo desberdinei buruz eta euskarari buruz ere bai, nolabait ere, E5 du izena, leheno Arkaitzek aipatu du, hasierako aurkezpenean, alegia euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen, E5. Orduan, bertan, Jakelin Urlak parte hartu zuen, Jakelin Urlak ere parte hartu du justu estik oraintxe aurkeztu digun ikerketa horretan. Estatu Batuetako ikerlaria da, antropologoa, eta Jakelin Urlak daramatza Euskal Herrian 30 urte pixka bat euskararen gizarte ekintzailetza aztertzen. Eta berak, bere diskurso hartan, esaten zuen, ze palanka dauka euskerak, ze helduleku, ze kapital dauka euskerak aurrera egiteko, hori askotan egiten den galdera bada, zer da euskera daukan garrantzitsuena, palankarik eraginkorrena, eta esaten zuen, hiztunak, hizkuntza komunitatea, eta hori, hasten bazate pentsatzen, historian zehar, alegia, euskaltegiak non diratoz? Gau eskoletatik, gau eskola haietatik datoz gaur egun martxan ditugun euskaltegiak, eta gau eskola haiek nortzu jarri zituzten martxan? Herritarrak, juntatzen zian herritar talde bat, aurkitzen zuten norbait euskalduna eta pixka bat moldatzen zana irakasteko euskera, eta hola antolatu zituzten hasierako gau eskola haiek, gero hori egituratu zen, eta euskaltegi bihurtu zian, eta baino lehenengo bultzada hizkuntza komunitatetik, hiztunetatik etorri zen, eta hori gertatu da martxan jarri diren ekimen, nik esango nuke guztietan, eskola ere, euskerazko eskola ere, nola sortu zen, guraso talde bat, elkartu zen, nahi zituzten bere umeak euskaldundu, eta aurkitu zuten irakasle bat, eta hasieratako irakasleaietako bat, Elbira Zipitria izan zen, eta beste olako beste asko. Eta gero handik ikastolak antolatu zituzten, eta jarri zituzten martxan, eta gaur egunera aiatu gea. Baina beti izan da, hiztun komunitateak bultzada hori eman duena. Eta orain ere, olatu ikaragarri bat datorkigu 23tik aurrera. Olatu handiaren itxura hartuta dator euskaraldia. Eta hori ere nor ari da bultzatzen? Hiztun komunitatea, herritarrak, euskaldunak, alegia. Ez da sekula ezagutu Euskal Herrian horrelako mugimendu bat, horrelako bultzada bat. Hainbeste herritan, 200 herri baino gehiagotan, jendea lanean, 11 egun, euskeraz bizitzeko. Hori ez dugu orain arte ezagutu. Eta berriz ere, hizkuntza komunitatea ari da bultzaka. Orduan, nik uste bidegurutzea, pasatu dugula, eman ditugula pauso batzuk aurrera, hor ikusten duzu euskaraldiaren olatua, eta hor ikusten duzu nola harresi baten atzean, dagoen pertsona bat, euskaraldiak harresiak aurkituko ditu bere bidean. Ikusi beharko duguna da, 23tik aurrera, harresi horiek olatu horiek, bat baino gehiago dielako, 200 herri dira, geldituko dituen, edo euskaraldia gainetik pasatuko dituen, edo, hala ere, resistentziak dira barne resistentziak eta kanpokoak, barrukoak, endogenoak eta exogenoak. Bi adibidetxo jarriko izkuzuet, bi erbi. Tolosan egintzan bileran, euskaraldiko bileran, uztailan egintzan bilera hori, kontatu zuten Aizarnazabal herrira joan zirela euskaraldia azaltzera. Aizarnazabal herria 800 biztanle inguru ditu, 180 euskalduna da, euskaren erabilera 160koa da, alegia arnasgune oitako bada, eta Zestoa eta Zumaia artean dago. Ez dauka itsasorako zeharik, irtenbiderik, baina barrualdeko Urrela kostan kokatzen da. Aizarnazabalera joan ziren euskaraldia aurkeztera,
jakina oso herri euskalduna, eta bertan elkartu duz, bueno, azalpenak eman, eta azalpenak eman zienak galdetu zien, bertaratu zienei, eta ze asmo dezue, ze rol hartuko dezue, hau bizi edo belarri prest. Eta halako batean, euskaldun peto-petoa zan herritar batek, herriko guztiekin euskeraz egiten zuen batek, eta ia zailtasunak erderaz gaztelaniaz egiteko zailtasuna zituen batek, esan zien, nik belarri prest, nik lanean ezin dut euskeraz egin. Eta esan zien, ni lanean hasi nintzenetik, lehendabiziko egunetik, beti erderaz egin dut, nire lankideekin, eta ez zuen ikusten arek modurik hori aldatzeko. Ez zuen ikusten biderik hori aldatzeko, eta etxipen hortatik ezingo zuela aldatu behar pentsatzen zuen hori ezinezkoa zela, erabaki zuen belarri prest rola hartzea. Txomin Artolak bere kanta batean esaten du, mugak euskararenak norberaren baitan daudenak. Orduan, askotan gu dauzkagu mugak geure barruan, batzuan endogenoa barruko guk geure buruari jartzen dizkiogu mugadia, baina beste batzuetan ez, beste batzuetan kanpokoak dira. Eta bigarren adibide bat aipatuko izuen, nola demorarekin? 5 minutu, bale. Orduan, hau ere aurten gertatu da, otsailean 23an Twitter sarearen bitartez, pertsona batek salatzen zuen bere lanean gertatzen zitzaion egoera bat. Eta esaten du, ezin dut esan enpresaren izena. Aldi baterako laneko enpresa baten bidez hain naiz lanean, departamentuan beste guztiak bezalaxe, kalitatezko laborategi batean. Enpresaren izena esango banu ez nindukete gehiago deituko. Eta egiten zuen salaketa. Euskal Autonomia Erkidegoan egiten dut lan. Aste honetan enpresara neska gazte bat etorri da, praktiketan, euskalduna. Bion artean mintegian bakarri gaudenean, euskeraz hitz egiten dugu. Eta beste norbait etortzen denean, gaztelerara aldatzen dugu. Enpresan gaztelera erabiltzen baita. Ikusten duzu, euskaraldian egin behar da alegina praktika, hau ere praktika linguistiko bada, alegia euskeraz egin euskaldunakin, baina erdalduna etortzen denean, erderara aldatu. Bueno, eta esaten du, gaur departamentu buruak egun amaitu baino lehen, gerenteak gurekin bildu nahi zuela esan digu. Bere bulegora zuzenean joan gara, zer esan digu? Gure artean euskeraz ezin dugula hitz egin, bakarrik egon arren. Eta gerentearen hitzak. Baliteke norbait entzuten egotea zuen jakin gabe, eta zer esaten duzuen jakin behar du, euskeraz egin, euskeraz ezin duzue hitz egin lantokian. Eta esaten du bera, kotxean etxera bidean, oraindik haserre, ea zenbat enpresatan antzeko egoerak emango diren pentsatzen jarri naiz. Hau, esate bateako, resistentzia hau, kanpokoa da, esanet, ez pentsa hau dala kasu excepzionala, hizkuntza gutxituetan, askotan gertatzen dira horrelako egoerak, esate baterako Galesko gobernuak, orain dela 2 urte, 2016an, atera zuen arau bat, lege bat, enpresatan, enpresako langileak elkarren artean galesez hitz egin nahi baldin bazuten, eskubide osoa zeukatela hitz egiteko, galesez egiteko, eta debekua jasotzen bazuten, zigorraz jasoko zuela debekua jartzen zienak. Orduan, ikusten duzu, galesen lege bat egiteraino iritsi dira. Espero dezagun, hemen Euskal Herrian horrelakorik ez behar izatea. Baina, holako jarrerak egoerak ez dira apartekoak. Bueno, jarraitu ezagun aurrera. Nik ondorengo ziklorako paradigma berri bat proposatzen dut. Eta paradigma berri horren elementurik garrantzitsuena, faktorerik nagusiena, beharra da. Darwinek, hautespen naturalaren teoriarekin, frogatuta utzi zuen beharrezkoa ez dena desagertu egiten dela. Hizkuntza gutxituak, gurean euskara dugu, hizkuntza gutxitua, bere hiztunek dituzten komunikazio behar guztiak
betetzen ez dituzten hizkuntzak dira, hori ere gaur aipatu izan da, behin baino gehiagotan. Zergatik ez dituzte bere hiztunen komunikazio behar guztiak betetzen, beste hizkuntza batek, hizkuntza menderatzaileak, beren komunikazio esparru eta funtzio batzuk bereganatu dituelako. Hizkuntza gutxitua galbide arriskuan legoke, hizkuntza menderatzaileak bere komunikazio eremu eta funtzio guztiak bereganatuta dituenean, eta hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio beharretarako inongo baliorik ez duenean. Gizakia izaera bikoitza du. Batetik animalia da, eta bestetik animalia soziala da. Animalia den aldetik behar batzuk ditu, eta animalia soziala den aldetik beste behar batzuk ditu. Animalia den aldetik oinarrizko edo funtsezko behar batzuk ditu, behar naturalak, eta gizakiak bere behar natural guztiak beste gizakiekin duen elkarrekintzaren bidez asetzen ditu. Eta gizakien arteko elkarrekintza horretarako beharrezkoa da komunikazioa. Eta komunikazioa gertatzeko hizkuntza. Gizakiak komunikaziorako hizkuntza bat erabiliko du, hizkuntza horrek bere funtsezko behar naturalak lortzen laguntzen dion neurrian. Euskara komunikazio beterako hizkuntza bihurtu nahi badugu, gizakiak dituen berezko behar naturalekin lotu behar dugu. Lanak gizakiaren behar naturalen piramidearen maila guztietan du eragina bete-betekoa, behar fisiologikoak betetzeko, familiari eusteko eta besteak beste, estatusa, prestigioa eta autorrealizazioa lortzeko. Alegia, lana, eta ez dut uste kasualidadea danik euskeraz lanari beharra esatea, alegia, gizakia denetik, elikatu behar izan du bere burua, bestela ez luke iraungo, eta hortarako beharra lana egin du, gaur egun oso modu sofistikatuan daukagu lan munduarena, baina lehen ateratzen ziren elikagai bila mendira. Eta, bi adibidetxo jarriko izkizuet behar naturalaren kontua ulertzeko. Haurtxo babesgabeak esate baterako ez du gaitasunik bere kasa elikatzeko. Eta amari gabe ezin du iraun. Ezinbestekoa du amarekin komunikatzea bere behar fisiologikoen berri emateko. Behar naturala dauka. Lehenengo egun eta hilabeteetan, aurrek negarra dute adierazbide eta hizkuntza ikasteko gaitasuna garatu ala, esan nahi duten lehenengo hitza munduko hizkuntza guztietan berbera da, ama. Gizakiarentzat ahoskatzeko fonemarik errazenak espainbikoak dira M, P eta B, baita A bokal irekia ere. Hitz egiteko saiakeran aurraren ahotik irten ohi diren lehen soinu horiek gurasoek beren buruarekin lotzen dituzte. Eta horregatik munduko hizkuntzetan ama da izenik unibertsalena. Horregatik hain zuzen ere munduaren bi muturretan, Nepalen eta Euskal Herrian, gu guztion sortzaileak izen berbera dauka, ama. Nepalen ere ama esaten diote. Alegia, gizakiak antolaketa sozial batera iristen denean, jarrera egokitzailea hartzen du. Alegia, gizakiak edozein harreman sistematara iristen denean, familia izan, lagunartea izan, lantokia izan edo herri bat izan, ahalegin betea egingo du harreman sare horretan erabiltzen den komunikazio moldea bereganatzeko. Izan ere, gizaki orok antolaketa sozial batera egokitzeko ahalegin egingo du antolaketa sozial horrek bere gizatasunaren oinarrizko behar naturalak betetzen dituen neurrian. Beste adibidetxo bat jarriko izuet, azkenengo 5 minututan nago, así que azkar. Bueno, Veronika Medina eta Valeria Silva dira, hilabete batzuk daramatzate Azpeitian bizitzen, eta euskara ikasten hasi dira. Behar naturala sentitu dute. Euskara ikasteko beharra. Valeria Silva Brasildarrari eta Veronika Medina Espainiarrari gertatu zaien bezala, euskara erabiltzearen aldeko egoera sozial batean
murgilduta dagoenak, naiz eta euskeraz, naiz eta erdaraz hobeto moldatu, ahalegina egingo du egoerak sortzen dion behar natural horretara egokitzeko eta gehiengoak duen jokabide sozialara moldatuko da. Behar bada moldaketa edo egokitzapena ez du egingo nahi duelako, ez da horretarako borondatea duelako, baizik eta jokabide sozialaren aurka ez joateagatik, azken batean sistema horretan euskara erabiltzeko dagoen arau soziala ez urratzeagatik eta gatazka ez sortzeagatik. Sistema sozial batean gehiengoa finkatutako arau soziala ez betetzeak gatazka sor dezake eta sistema sozial horren periferian baztertuta gelditzeko arriskua dago. Beraz, gure gizatasunetik etengabeko onarpenaren eta integrazioaren bila gabiltzanez, egokitu egingo gara gizarte sistemak finkatutako jokabidetara, baita euskeraz egiteko dagoen arau sozialera ere. Euskaren aldeko egoera sozial batean murgilduta dagoena, naiz eta erdaraz hobeto moldatu, euskaraz egiten ohitzen joango da, gaitasuna eskuratzen, jarrera aldatzen, eta azken batean euskara erabat erabilgarri bihurtuko zaio, izan ere praktika etengabeak ekarriko baitu hizkuntza barneratzera eta erraztasunez erabiltzea. Bueno, hauxe litzateke ni proposatzen dudan paradigma, gurdiaren paradigma edo behar naturalaren paradigma, beharra da gurdi hori hizkuntzaren gurdia mugituko lukeena, alegia behar naturalaren egoera sortu behar ditugu, azken batean, leheno ere ibili gara espazioak, euskara erabiltzeko espazioak, baina espazioak nolabait ere tira egin behar du euskarara egiteko. Gurpilak bi gurdi ditu, eta bi gurpilo horiek ezagutzaren eta erabilera aldi berean mugitu behar dira. Guri gertatu zaigu, orain gertatzen zaigu, ezagutzaren gurpila mugitu zaigua, baina erabilerara ez, eta ze pasatzen zaigu, gurdia arrastaka daramanagula. Alegia, gurpil bat geldi daukagu, tira egin nahi diogu gurdiari, baina hortxe daramagu arrastaka. Gurdi hori erres ibiltzeko, bi gurpilak aldi berean mugitu behar dira. Bueno, ez dauka denborarik, baneukan pixka bat, gaina badauka lotura zuen lanbidearekin, nola ikasten den hizkuntza bat, baina, bueno, askar, hizkuntza bat alegia da, bueno, gizakia gauza guztiak berdin ikasten ditu. Alegia, gidatzen bezala ikasten dugu hizkuntza. Lehenbizi, konturatzen ga, zer daukagu ikasteko, hori euskaltira joaten garenean, ikusten dugu, zenbat denbora beharko deun euskara ikasteko, eta gero ikasten hasten gea. Ikasten hasten geanen, gidatzen hasten geanen bezala, lehen biziko ahalegin hori asko kostatzen zaigu. Ikasten deun garaian ahalegin handiena orduntxe egiten dugu. Eta ahalegin horreta ailegatzen da momentu bat gaitasun kontzientearena, alegia, badakigu eta konturatzen gara badakigula. Baina momentu hortan, oraindik asko kostatzen zaigu, oso baldarrak gea, esate bateko euskara ikaslea, ikasten nahi denean, hitz egiterakoan esaldi bat antolatzeko, horrena buruan antolatzen du, eta gero esaten du, eta ez dauka erraztasunik. Azken batean, lehen goragoaz erraztasuna. Gaur egun, nire ustez, ikasle asko eta asko eskolatik ateratzen zaigu diren ikasle asko fase hortan dauzkagu. Erraztasunik gabe, euskaraz egiten dute, nekez, kostatu egiten zaie. Gidatzerakoan bezala, gidatzen ikasten dugunean, askotan gaina trebetasun guztiak ez dira maila berean ikasten. Igual, kilometro batzuk egin ditugu eta moldatzen gea bastante ondo gidatzeakoan, nahiz eta hori pentsatu egin behar dugu martxa sartzerakoan, baina esate bateako aparkatzen, txofer berri guztiek gertatu zaie, lehenengo egunetan, lehenengo karneta hartu eta lehenengo egunetan aparkatzeko nahiago dute baterian aparkatu, ez bestelako, ze kostatu egiten dalako. Baina praktikarekin, erabilerarekin, praktika etengaberekin lortzen da gauzak inkonstienteki egitea, gaitasun inkonstientea. Kotxean, esate bateako, nik askotan gertatzen zait, 35 urte daramatzat lantoki berdinean lanean, askotan gertatzen zait, ailegatzen naizela lantokira, eta joaten naiz bidean nire pentsamentutan, nire hausnarketetan,
eta ez naiz konturatzen nondi pasatzen nahi naizen, eta aiatzen naiz, eta pasatu naiz alako tokitatik. Osea, automatikoki gidatu dut. Eta askotan, hori da, azken batean, horrela ikasten ditugu gauzak, azkenean ezagutza hori inkostientea bihurtzen dugu. Bueno, hau ere estik aipatu digu, bere ikerketatik ateratako diapositiba bada, hizkuntza ohituren aldaketa lan munduan ere ematen da, 122,7, lagunen ondoren lan mundua da, hizkuntza mudantza, esan du estik, aldaketa hori egiten den esparrua, eta azken batean, eta hau da azkeneko diapositiba, zubi naturalak eraiki behar ditugu, alegia hiztun berri horiek euskararen zubigileak bihurtu behar ditugu, eta beraien esku egongo da euskarak aurrera egiteko behar dituen zubi naturalak eraikitzea. Azken batean, egin behar dugunara lur berri hori iraultza bat, iraultza hitza iraulitik dator, eta buelta ematen zaion lurra, nekazaritzan dabilen edozein edaki, buelta ematen zaion lur hori, iraulitako lur hori dela emankorrena. Orduan, lur hori pixka bat astindu behar dugu, eta hoxe litzateke nire gaurko solasaldia. Eskerrik asko. Bueno, Baskal orduko siestetara edo orduko nekatute egongo gara, aleginduko naz nahiko zehatza izeten eta alik eta modurik sintetikoenan azaltzen. Hainbet gauzaia esan dira aurretik, datuak eta hori, ni bebane eskarren batzuk, baina ez ditute errepikatuko eta ingo dugu aurrera. Eskerrik asko euri aukera hau emateagatik. Uste bat arkaitzek bat baino gehiago harrapatu gintula hor bidean, da, proposatu zigunean, gai hau, guk bai ikusten gendun, hizkuntza plangintzak, zeni batez bitze egingo dut, eremu pribatuko hizkuntza plangintzetan zentratu naiz proposamena prestatzerakoan. Baina egia da, gauza askok zerikusi handia daukiela bebai administrazioko hizkuntza plangintzekin. Baina, datuak eta karri ditudanean, eta batez ben ni gehien bat alor horretan ibili naizenez, bentzet burue hor eukidot prestatu doanean. Orduan, bai ikusten proposatu ziguna zen hori, hizkuntza plangintzak, euskera planak, eta euskalduntzea. Helduen euskalduntzea nola uztartu edo ze bide eman horretan. Gaur, berbalde honetan edo, batzuk ezagutuko dozu ez eta hori, baina, apurubete kontatze aldera nondik gatozen, da euskera planak eta edo ze momentutan gauden, helduen euskalduntzea eta euskera planak, gure ikuspegi batetik, egongo dira puntualizazioak eta gauza asko egiteko. Bestalde batetik kokapena, zer den euskera plan bat, nola egiten ditugun, zer suposatzen duten, igual ezagutzen dozu ez, baina, espada nolan tita batean egiteko. Gure iritziz edo, behintzat ideia batzuk zergaitik ustartu behar ditugun euskalduntzea eta lan arloa, eta azken zati batean, aukera edo proposamen batzuk, edo behintzat guk landu izan ditugun bide batzuk, eta, seguru beste 5.000 dagozala, baina, adibide baterako, bai? Az gaitezen. Nondi gatoz? Gaur egun ezagutzen ditugun euskera planak, erakunde pribatuetako euskera planak, gaur egun ulertzen ditugun modura, prozesu planifikatu baten modura, orain dela 25 urte baino gehiago hasi ziren, elai izan zen hor Eusko Jaurlaritzarekin egin zen hitzarmen baten bidez egin zen lehenengo esperientzia, eta gaur egun elaik euskara hutsean funtzionatzen du, batek baino gehiago entzungo zenuten, haien interprete txinoak bai ala bai euskara ikasi behar izan du, ze dinot beraien lan hizkuntza euskara da, bai? Egin daiteke, baldintza batzuk ematen badira, egin daiteke. Ordutik ona asko aldatu da, bai? Bai gizartea, lehenain bat aipamen egin dira, hizkuntza ezagutzaren inguruko eta erabileraren inguruko datuekin, baina euskera planen euren funtzionamendua be asko aldatu da. Orain dela 25, 30 urte, enpresak gehienetan espazaran euskaldungintza lorrekoak, euskeraz modu natural batean funtzionatzen zutenak eremu euskaldunetan, baina batez be arlo informalean, ez zegoen inungo egiturarik. Gaur egun,
ez dut esango enpresa guztiek, baina askok webgunea euskeraz jartzen dute, jendaurreari begirako gauza batzuk egiten dituzte, orduan hor egon da evoluzio bat, bai? Gauzak modu oso informal batean egitetik formalizatzera joan dira. Eta euskera planetan, guk teknikariok, denetarik egiten dugu. Trebakuntza saioak ematen ditugu, itzulpenak egiten ditugu, euskera plana berak kudeatzen dugu, kudeak eta aurreratuaren sistemetan txertatu behar izaten dugu euskera plana, beste hizkuntza batzuk nazioartekotzen direnean enpresa horiek, beste hizkuntza horiek zelan erabili behar dituzten. Orduan, gero eta konplexuagoa dan alor bat da, bai? Eta uste dut, neko antzekotasuna eukileikela, helduen euskalduntzean eman den bide horretan, ez da? Errealidadea konplexuagoa da, eta gure lan egiteko moduak konplexuagoak dira. Beste kontu bat, bai? Bi bide. Alkarria ikusi barik, paraleloan inoiz ez dina batuko, baina nik espero dut ez batzen dira batzutan, baina euskalduntzea, alfabetatzea eta hizkuntza plangintzak bi diferentetatik joan gara. Oso leku gutxitan egin dugu elkarlan segidua. Hemen badago ni biletako enpresa bateko euskera eskoletatik arduratu dana, eta bai, igual egin izan ditugu, elkar ezagutu dugu, egin ditugu gauza batzuk, baina ez benetako elkarlan bat eta elkarrekin egite bat gauzak. Orduan, langile batek euskara ikasi beharko du gero lanean erabiltzeko. Eta gu batez hizkuntza teknikariok inot, erabilera horri eta kudeaketari begira egongo gara. Ez horren beste oinarrizko ezagutza hori ematera. Orduan, bi faktore horrek ezinbestekoak dira. Eta hor sortzen zaizkigu, arazoak, bintzat sortu zaizkigu. Nik orain dela 20 urte utzi dute euskalduntzea, baina orduan bintzat modulazioa, eta uste dut orain antzekoa dela, modulazioak errespetatzea zen ezinbestekoa, 10 orduko, egunean 2 orduko saioak, astean 10 ordukoak, edo 5 orduko saioak. Enpresa batean hori ezinezkoa da, bai? Orduan, enpresa batek bestelako modulazio batzuk behar ditu, bai? Hor ben ikustot oraindik, egin bada bide bat oraindik badagoela egiteko bide bat. Hirugarren alderdi bat, egoerari buruz. Aipatu du Estik, aipatu du Mirenek, aipatu du Paulek, uste aipatu dugula danok, eta da gaitasuna, bai? Administrazioko langileen 71%ak gai da euskeraz berba egiteko. Erabilera beste kontu. Gai da euskeraz berba egiteko hizkuntza eskakizuna egiaztatuta dauka, bai? Eta hor gertatzen da, askotan, hizkuntza eskakizun hori gaituta duela, badaukala, baina ez du erabiltzen. Eta bere egunean egiaztatu zuen, baina gaur egun. Enpresa batzutan, euskera ikasten den lanpostu batzutan, hizkuntza agiria eskatzeaz gain, elkarrizketa euskeraz egiten jako, ikusteko benetan maila hori duen ala ez. Egiaztagiriak kasu horretan ez duelako esaten. Ezer esaten. Eta gainera, gazteak etorriko dira, eta gazteek euskaldunduko dute lan eremua. Hori entzuten ari gara behin da berriz. Gaztea, ni leku barri batera banoien lanera, han gauzak egiten diren modura egingo naiz. Eta han gaztelan erabiltzen bada. Ni sartu naizen azkenengo pingoa, ez naiz hasiko euskara erabiltzen. Orduan, hemen badaukagu erronka bat, batez be administrazio publikoan, jubilatuko dalako euneko handi bat azkenengo datozen urteetan, hizkuntzaren ikuspegitik aukera bat daukagu aprobetxatzeko eta lan zirkuito horiek beste modu batean egiteko. Eta azkena, hor ikusten dugu neska ahaldun guztiz bat, trebakuntza soziolinguistikoa, hau da, euskera bera erabiltzeko ezinbesteko izango zaigu. Trebakuntza soziolinguistiko bat egitea, hau da, kontzientziazio bat, guk jakitea, kontzientzia izatea hizkuntza hori erabili behar dugula, eta sentsibilizazioa eta motivazioa bai. Eta hori, euskera ikasteaz gain, eta lehen baipatu da, hori erabili behar dugu. Ganera, lehen uste dut, Loretok aipatzen zuela, okerrezpanago, berak erabiliko lukela euskera lantokian. Nik unibertsitateko langile batek esan zidan, bera eskerraldekoa, eta nik euskera erabiltzeko duan leku bakarra
lantokia da, zelan ez dut erabiliko. Nik egin dudan esfortzuarekin hizkuntza hori ikasteko. Bai, niri etorri jata etxetik, nik ez dut esfortzu handirik egin behar izan euskara erabiltzeko, baina pertsona horrek denbora asko inbertitu du, ez dirua, osea, hori bai, seguruenik, baina denbora, indarra, bere familiarekin ez egotea, orduan, erabiliko dut. Osea, nola ez dut erabiliko lantokian. Orduan, bueno, lantokia bada eremu importante bat horretarako, bai? Bueno, apu bat egoera niko lan ikusten dugulako. Eta gu sartzen gara hizkuntza plangintzan, bai, euskara planetan. Ez dakit ezagutzen duzuen, hau, ez nekin oso ondo, euskara planei buruz, helduen euskalduntzean dabizena gaur egun zenbat ezagutzen duzuen ala ez, eta, bueno, atrebimentu osoz karri dut, bai, eta igual izango diazuen, bai, ezagutzen dugu sobran, baina, bueno, azkenean, euskara planak dira erakunde batean, euskararen erabilera eta ezagutza, erabilera eta presentzia handitzeko prozesu planifikatuak, beste edozein planen modura, berdintasun plan bat, lan arriskuen inguruko plan bat, eta gaur egun, eaen behintzat, administrazioko eta enpresetako planek eskema berdina daukate, bai? Zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza. Eta orduan, horiek garatzen laguntzen dugu. Hainbat alderdi ukiten dira kontuan. Kontuan hartzen da, 8 hizkuntza zein dan, bai, enpresa horretan 6 hizkuntzatan sortzen den dokumentua. Kontuan hartzen da ahozko erabilera, alegia harrera langileak euskeraz egin beharko du, eta horretarako gaitasun batzuk beharko ditu. 6. arratzean, kudeaketa sistemetan, aipatzen da, ze baliabide dituzten erakunde horretan, euskara ikasteko, eta holakoak, ze baliabide tresneriak eta bestelakoak, eta gainera, lanitz da enpresa pribatuetarako diru laguntza sistema EAN hizkuntza politikako sailburu ordetzak ematen duena, aurton, 10 urte baino gehiago diru laguntza eskatzen ari diren enpresei eskatu zaie euskara ikasten dauden langileak dituzten funtzioak eta ikasten dutena lotzea. Horretarako plangintza bat egitea, bai? Men zuzenean lotzen zaizkigu euskalduntzea eta plangintza. Bale. Bueno, hau ezagutuko duzu bai, azkenean 4 alderdi hartzen ditugula kontuan, eta aipatu datasna susatuko, motivazioa, ezagutza, erabilera eta erakundetzea. Hau da, plana bera, erakundearen sisteman bertan txertatzea. Nik, uste dut, helduen euskalduntzeak 3 ekiko leukela zerikusine, motivazioan, ezagutzan eta erabilean. Ez horren beste erakundetzeko kontuetan. Nahi lusatuko eta nahi lusatuko. Honen inguruan be, hitz egin da, bai, hizkuntza gaitasuna. Gero eta euskaldun gehiago, euskaldun kopuru adinaren arabera, eta lankideen erabilera lantokian be, hau da, Euskal Herriko datuak dira, inkesta soziolinguistikokoak, eta, bueno, beko marrak nahiko lotuta daude ez da ikusten zein dan zein, baina, bueno, behintzat ikustea, beti erderaz erabiltzen duten, inkesta erantzun duten pertsonen kopurua geitsi doiela horrek, bueno, euskara geitxiago erabiliko da lantokietan, 90 ona. Bale. Eta, bueno, holako kokapen orokor hori egin ostean, eta gaur goizean, aipatu dira goizean zeharein bat datu eta hori, orduan, horretan ez daukagu dudarik. Zergaitik uztartu euskalduntzea eta lan arloa. Bueno, uste dugu, badala garaia, lan arloa, lan mundua, indar gehiagorekin hartzeko. Batez be uste dugulako, koherentziaz jokatu behar dugula. Gizarte honek, esfortzu ikaragarria egin du euskalduntza sisteman. Bai, hezkuntza sisteman eta bai helduen euskalduntzean. Orduan, gero, gehiengoa laneragoaz, lanean gure eguneroko bizitzaren erena bertan egiten dugu, eta erderaz. Bai, orduan, hemen badaukagu inkoherentzia bat, bai, orduan, ezinbestekoa da momentu honetan, dinote, gizarte modura erantzukizunez jokatzeko lan arloari heltzeko. Eta gero, Loretoren adibideak niri mina handia ematen dit, bai, ez dakit OHUko pertsonanek esaten zidana, gaina administrazioan lan egin da, bai, pertsona horiek esfortzu ikaragarria egiten dute, guk ikusi dugu egunero, lanean euskara eskolak emoten egon garenean, gaueko 8-etatik 10-etara egon ezin dautxun klasak ematen, gaueko 8-etatik 10-etara astelenetik ostiralera.
kriston esfortzua da. Eta orduan, pertsona horiek etorri direnak ikastera, arrazoi diferenteak eukiko dabiez, baina emonde jotzagun aukera gutxienez erabiltzeko. Eta lan arloa da, gure iritzimentzat bada horretarako arlo bat. Josu, zein pasatzen da denpora, mesa hor zenean, benetan. Bale. Zenbat eta zenbat ikasle daude, enpresatan lanean daudenak, langabezian edo ikasten ez dauden beste guztiak lanean daude, bai, lan arloan ari direnak. Orduan, hoiei hoiei erantzuteko eta hoiek lan arloan erabili ahal izateko beharrezkoa da euskalduntzea eta lan arloa uztartzea. Eta uztartzea, batez ben ikuste dut, ahalik eta egoera errealenetara hurbiltzeko. Eta asko eskatzea da, ze gero lehen aipatu da, talde batean, 8 lagunekoak izan behar dira, eta bik daukate titulu atera nahi dute. Beste bik ez dakiz zer egin nahi dute. Baina, ni nabil igual, dakit igual amets, eta gero doitu dezagun, bai? Baina, bintzat, lan funtzioekin, edo ahalik eta egoera komunikatibo errealenekin zerikusia daukaten edukiak ematen, ez dakit, ikasgelan, enpresetan ematen diren saioetan, egia da horrek beharko lukela, material gintzan seguruenik, modulazioetan, bestelako gaietan. Baina, nik euskara ikasi badut lau horman artean, gero noie nire lantokira, eta ez dakit nola egiten den aipatu du norbaitek, ez dakit justifikazio bat idatzi, ez dut inoiz egin, hori ikasi beharko dut, edo negoziatu behar dut, komertzial bat naiz, eta nire lanean negoziatu behar dut euskeraz. Hori ez dut ikasi orain arte. Egoera real horietara ahalik eta gehien hurbiltzea. Eta uste dut hori izan dekela erronkarik importantena. Eta uztartu behar ditugu, dudabarik emaitza hobeak emango dituelako. Hau da, ikasgeletan ikasten duguna lanera eramaten badugu, lanean erabiltzen badugu, nire euskara ikasten damadan denpora askartu egingo da, hobea izango da, eta horrek, nire asebetetzea hobetuko du, gaituagoa sentiduko naiz, erabilera gehiago egingo dut, dana da, kate bat hobetuko dena. Eta lehen aipatu dau Josu Perales-Epe, bai, han egon da lehen, baina oin ez da guzti dut, baina, helduen euskalduntze alfabetatze izen horretan, alfabetatze hori, igual, desagertzen doiela. Baina, niri duditzen jata igual, 3. hanka bat beharko dugula, eta dela, helduen euskalduntze eta trebatzea. Bai, hau da, hezkuntza sistematik datozen ikasleak, euskaltegitatik datorren jenteape, beharko du igual, trebatze bat, gai konkretuetan eta funtzio konkretuetan, HEA, HET, pues igual aldatu beharko dugu egoera aldatzen ari dalako. 5 minutos, ondo. Vale. Orduan, labur bilduz, euskalduntzea da lan arloaren bateratzea edo, batetik lan arloari gure iritziz eman behar jakon garrantziagatik, badelako momentua modu aktibo eta proaktibo baten eta zabal baten euskeraz lan egiteko, apustu bat egiteko, arrazoi diferentengatik, eta gero, uztarketa horretan, egoera erreal, lan funtzioetara gehiago hurbiltzeko bide bat topatzea aipatu diren, goizean zehar aipatu diren, arrazoi guzti horiengatik. Eta orain, azkenengo minutu honetan da ezagutuko dituzue, edo ez, edo antzekoak, edo bestelakoak, baina, aukera batzuk edo, bai? Lanegako funtzioetara bideratuta egin izan direnak, bai? Eta guri tokatu zaizkigunak askotan enpresetan edo erakundetan egitea, bai? Batetik dago, ez dakit ezagutzen duzuen, ez dakit ezagutzen duzuen Azpidazki izeneko plataforma bada, EHU egindakoa da, eta honen helburua da, zetorpe, saguekin egin ezaken, baina, horren helburua da, administrazio eta zerbitzuetako langileek euren funtzioetara egokitutako plataforma bat eukitea, galderak egiteko, ereduak eukiteko eta horretarako. Arazoa da gutxi erabiltzen dela,
unibertsitatean ez delako euskera asko erabiltzen, bai? Osea, badauzkagu batzutan baliabideak, baina gero erabilera ez badugu jartzen, alperrik dauzkagu, bai? Baina, bueno, baliabideak badago, lehen ingurune digitalari buruz hitz egin da, hor, adibide bat. Gero beste adibide konkretuago bat, Osakidetzak egin izan ditu hainbat eskuliburu lan mota diferentetarako lan funtzioekin lotutakoak, bai? Hor daude barrerako langileekin, fisioterapeutekin, erizaintzako langileekin, euren webgunean dagoz, eta ikastaroak be eman izan dira bartun da idazkaritzako langileak, talde espezifikoak, eta landu idazkaritzan egin behar dituzten testuekin, bai ahoskoak, bai idatzizkoak, eta berariaz landuta. Hau bada, nik uste dut, bide real bat, eta normalean hau dira, ez dira euskalduntzea, gehiago dira trebatzeak, bai? Gugu euskalduntzean baino trebatzean dira. Gaur aipatu da zakit, 5 aldiz, 6 euskaraldia, bai? Orduan, nik ez dut bera, hola, baina, hemen didator, bai, alda hitzetik, bai? Alda hitz azkenean da, soziolinguistika klusterrarekin bideratutako ekimen bat, alda hitzen proposatzen dena da, talde natural batean, pertsona batek euskarari eustea, hoi bizi izatea, besteak, hau beba da dinamika bat alkarrekin egin daitekena, bai? Euskara ikasten dauden langileekin, eta bertan dauden euskaldunekin, hau da, azkenean ze bide ditugun uztartzeko, bai, hizkuntza normalkuntzako teknikari gabiltzanok, eta, euskara irakasten zabiltzanokin. Lehen elai aipatu dut, eta elaiek lan izugarria egin du enpresako jardunean euskara txertatzen. Eta beraien erronka bat edo izan da, momentu batean agian kontratatu behar duzu pertsona bat ez dakin euskaraz, habilidade tekniko konkretu batzuk behar dituzulako. Pertsona horri eskatzen zaio, epe jakin batean euskara ikastea. Eta erabiltzea. Orduan, pertsona horrek euskara ikasiala, lan funtzio batzuk euskeraz egin beharko ditu, bai, ala bai. Eta horren kontrola eramaten da, edo balazinoa edo nahi duguna, ikasleak berak, irakasleak, eta bere lankideren batekin, arduradunen batekin. Kurso hasieran, azten da, zu maila hau daukazu, gai zara hau eta hau eta hau egiteko, eta hau eta hau euskeraz egingo dozu. Eta horrela, bere ikaste sistema be, azkartzen joango da. Bai? Eta horrekin antzekoa dauka zerikusia, amaitu behar dut, bai? Orduan, eta beste bide bat edo, hausnarketa eta sensibilizazio saioak, trebakuntza soziolinguistikoarekin lotutakoak, batzutan, lehen behipatu da 11 urteko mutiko bazala, egin zuela klik aldaketa hori, eskolan, ekizutenian, ikastaro bat, ez dakiz zer, igual batzutan guk be, olakoak gehiago egin beharko genituzke, bai? Edo bideak topatu, edo bintzet, ikasleen kurrikulunean sartun, bai? Guk planteatzen ditugu batzutan, saio batzuk egitea lantalde naturalekin, bai? Erakunde bateko 8-10 pertsona, batzutan euskaldunak eta ez euskaldunak, dut erdaldunak be batzutan olako prozesuetan euskaraz dakitenak integratzea positiboa dela, eta Arkaitzek idatzi du artikulu hori Mailuz Estebanen erotismoaren inguruan, bai, baina emozioen inguruan hitz egiten zuen asko Mailuzek irekiera ekitaldi horretan, bai. Eta egia da hemen be, eta aipatu da hemen be bai, hizkuntza aldaketa noberaren identidadearekin, noberarekin dauko zerikusia. Emozioek hor paper importante bat daukate. Orduan, guk besteen emozioak ezagutzea, zergaitik batek egin nahi duen euskeraz, besteak ez, batzutan laguntzen digu empatia horrekin lan egitera. Orduan, nik uste dut olako saioak be interesanteak direla. Ez dinot euskalduntzen ari zaretenok dana egin behar dani, baina, igual, bideatu daitezkelako elkarrekin egiteko gauzak, bai? Tiboaren berbak dinot, hor daude unidade didaktiko batzuk, erabiltzeko moduan, saioetan, edo, guk euskara batzordeak egiten ditugunean enpresatan be, kudeaketaz arduratzen dira gehien bat, baina erabiltzen ditugu, horra aipatzen diren bideoren batzuk, datu batzuk, bertan dauden ape bai, apur bat jasten joateko.
Holan adibide batzukin eta danakin. Nik bai uste dut, gero eta gehiago, eta batez bai aipatu duten alfabetazio hori desagertu eta trebakuntza hori egitzen joango da nenean, bueno, igual tokatu behar jakula, orain arte, baino elkarlan gehiagorekin egitea, euskalduntzean ari zaretenok eta plangintzan ari garenok. Eta bueno, ia lan bat. 10 minutu apura eskero bazkantzera joan horretik, galderaren bat egin egozue. Galdare, jakin, hemen aipatu da guztion inguna jarraitu gulo berbetan, bai arratzaldin eta bai bihar bai, plangintzak nola egin, materialintzaren inguna, sakonduko dugu gai honetan bai. Apa, lehenengo eskertu Mairen freskotasuna eta baikortasuna olakoa da bera eta eskertzen da beti, baina gainera bere eremua aurrera pausua egitea erabaki duen lantegiena da, ez da? Eta igual hor dago markatzen dut behintasun nagusia. Nik Patxi Saezek esan dako ez komentario pare bat egin nahiko nuke. Lehenengo esateko berak indako aipamen pare bat ez dituela baliagarri. Bata lurra eta landaren ez du baliagarri, adibidez, Suitzan lurberak elikatzen duelako hainbat hizkuntza eta hori ez da problema. Nik uste, azpian dagoen problema hizkuntzaren konzeptualizazioa dela. Eta konzeptualizazio hori beste gauza askorekin lotua dago, anoten ereduak eta baina hizkuntz komunitateaz ere hitz egiten da, eta hizkuntz komunitatea zaila da irudikatzen, bai deno dakigun horko osatzen duen, baina benetan ez dator bat, ez du ekintza baterakorik, Euskaralde aipatuko duzu, horrentzera aipatuko dut, eta ez dago politikaririk hizkuntz komunitateari zuzentzen zaionik zuzenean inoiz, ETBek ez du hizkuntz komunitatea bere hortan oinarri hartzen, ez dagoelako kate oso bat, generalista bat euskaldunontzako, eta orduan nik uste dut, euskaldun elebakarrak desagertu zienetik, paradigma aldatu dela, euskalduntzat ez gaituzte hartzen, euskaraduntzat baino, eta horrek kalte asko dakarrela. Nik uste dut horra dagoela zer pentsatu. Gero, bai egonaz, bai banatorre zubiaz ere esan dezake eta ez dut uste zubi hortako izan zenik lehenengo irudi bateratua, nio Bilboko Abel, bai honan egon zen, zergaitek heltzen da bat beste batez eta zergaitzela lortu zen beste kontua da. Bai etor naiteke bat, guztiz bat nator, lanaren garrantzia. Eta Maiek ere espimarratu du, gure bizitzako zientean erdia ematen dugu lanean, lana dugunok eta 8 urte bete dezkero. Horren garrantzian eta klabe hor dagoen hortan ados nago. Baina ez dut uste hiztun berriek aldatuko dutenik egoera. Uste dut badagoela elefante potolo bat ez duguna behiratu nahi, eta da hemen implizitoki debekatuta dagoela euskaraz lan egitea. Badakit Maili euskara planak, Maili eta beste batzuk euskara planak indarra jartzen nahi diren dekuetan, ez, alderantzizko kontu eta adibideko daude. Baina orokorrean bai, eta ez bakarrik Patxik bera jarritako adibide horretan ez esan izena bestela botako naute. Nik neuk ezagutzen ditut irula ukazu, kale gorrira joan direna langileak euskara egite, utza gaitik. Incluso salmenta bat egin euskera eta segituen izan da, no te pienses que aquí vas a hablar en euskera, kale gorrira joan da langile hori. Eta horren aurrean defentsarik ez dago. Patxik dino, galezen lera egin dutela, espero izan dezagun, hemen beharrez izatea, hemen badaukago, hemen txat badaukago. Dekretu bat dago, dekretu bat, bere parte beterazlea indargabetu zena, gero estena doreik esan, berriz jartzeko parte beterazlea, baina hori baino larriago dena. Zuk dekretu hori betetzen estenean eta kaltetua zarenean, salaketa bat, kesa bat jartzen duzu, eta kesa hortaz arduratzen diren teknikariak ez dakite, salatuak bete behar duen, ez daukatelako zerrendarik, eta zerrenda hori nobait egon behar da, ze ikerketa bat egin zen, eta ikerketa hori enpresa bat emango zitzaion, eta ikerketa markoa emango zitzaion. Baina bete arazteko dauden teknikariek ez dakite, orduan egiten dutena da, salatuari deitu eta esan, ez dakitzu zu eragiten zaituen dekretu honek, eta automatikoki dino ezetz. Are gehiago, hortako dirua askatzen ez duenean, segertatu izan zaitere. Eta naiz teknikari eskesatzen. Ez da teknikariak eskasa diela, teknikariak sufridu egiten dut horrekin bizi izan dut. Orduan, nik uste dut, benetako elefantea lan mundua dela, baina lan munduan eta erbiak emango izkizut, erbi pare bat emango dizut. EAen, jendea, ez da usartzen, kurrikulum bitae euskeraz bidaltzera, bada espada, etiketa, masterketa. Nafarroan, ez da usartzen, ez da euskalduna denik aipatzera ere.
Eta nire ustez hor badago kontu potolo bat behiatu beharrekoa, badago dekretu bat bete araztekoa, parte beterale berreskuratzekoa eta zabaldu beharrekoa, eta guztiaren gainean, eta nahi zari bakarrik arlo sozioekonomikoa, beste plana bat egin dago, administrazio publikoa, eta harritu nahi datuekin, euneko 31ak hizkuntza eskakizuna egiaztatuta, oso ondo. Baina Eusko Jaurlaritzak 70.000 langile. 70.000 langiletik zenbat egiten du lan euskeraz? HNT deitzen diren horietako 100 pikuak. Eta gutxi gehiago hezkuntzak endute, parkatu, hezkuntza 94.000 horiek bai. Hala moduz hori erazterliteke baina. Eta lan egiten duten 100 piku teknikari horiek askotan egiten dut beraien lana, zentratzen dute, baster baten, normari begira, gaztelania sortutako lana zuritzen, horraino. Gauza asko lirak, Gero, arresiak aipatu ditu... Laburtzen. Bai, erresiak espalira konformatuko nintzake, eta esan nahi dut inork ez dio txilina jarriak atuari ausartuko niz, norbe epitok dioren nahi dutantza. Lehen aipatut eskola porrotaren, nietzat lehen eskola porrotaren datuak, hiru laurden oderdia izan berdin dit, horren arazo nagusia da jente hori iztela euskaltira guantatuko. Hori problema, ez berez beti gongo litzaken porrotak. Amaitzeko, euskaraldiaren kasuan, niretzat, problema izan daiteke, herri egin denetan, aurretiaz prestakuntza bat egon dela, ahalduntze hortarako gaitasun bat eta trebatze bat egon dela, kasu honetan ez. Batek izango dit, baina horrengoan akortatua da ere mua, pegatina edo txapa denak jarrita, planek egiten dituzu erantzun txarrak, argulloak, ez da inziurra ere. Osakidetzan horrela jokatu zen EArekin, eta alata guztire izan dira arazo larriak eta izan dira erantzun txarrak eta izan dira automatiko kendu eta berriro euskara hitz egiterik ez. Orduan nik ez dio kentzen euskaralari positibotasuna, espero dut hizkuntza ohituretan eragitea, baina gauzak ez dira inerrezak, gauzak ez dira masiboak eta batez ere hemen dago gako potolo bat eta da lan mundua bai, baina lan munduan implizitoki Euskal Herri osoan gaur egun debekatuta dago euskaraz lan egitea salbuespenak zain. Eta horrek utzi behar zain. Bueno, nik uste galdera baino gogo eta gehiago izan dela, baina bukaerako horri helduko diot neurri batean, alege inplizituki debekatuta dagoela lan munduan euskaraz egitea, nik ez dut uste ala denik, alegia gertatzen den egoera da, eta Maiek ere aipatu du, alegia gazte bat ikasketa guztiak euskaraz egin dituena, baita unibertsitatekoa ere, euskaldun osoa dena eta euskaraz erraztasun gehiagoz modlatzen dena gaztelaniaz baino, lan mundura joaten denean jarrera egokitzaile hartzen du, alegia enpresa hortan laneko hizkuntza gaztelania baldin bada, alegia hizkuntza araua gaztelania baldin bada, egokitu egiten da. Bera ez da hasiko borroka horretaz, ze lehendabiziko aldiz lan mundua joaten zarenean, nahi duzuna da aldik eta hobeto sartu, aldik eta egokitu, eta lanpostuari heldu eta eutsi eta jarraitu. Ni ibili izan naiz bikaineko ebaluatzaile enpresa askotan, eta euskara plana martxan jarritako enpresa horiek ebaluazioak egiten genituenean, kontraste taldeak osatzen genituen langileekin eta enpresako kideekin, eta esaten zuten, enpresa ia guztietan esaten zuten, jode, euskara plana martxan jarri deun momentutik, jode, halako batean euskaldunak azaldu dira, gu pentsatzen genuen pertsona hauek erdaldun peto-petoa zirela, enpresa sekula ez dute euskaraz egin, baina jakin dutenean enpresa goitik euskara plan bat bultzatzen ari dela, azaldu egin dira eta euskaraz egiten hasi dira. Alegia, hor, egin behar dena da, euskaren aldeko egoera bat jarri, alegia, langileak, gaur egun asko erabiltzen, armariotik ateratzeko. Nik uste hori dela, bidea, alegia, goiti berako bidea, beti gorakoa ere bai, baina goiti berako ere egin beharra dago enpresatan. Bestela, euskaldun horiek ez dira azalduko enpresatan. Hori hala da. Beste galdera horreko bukatzeko? Nik ero bat aldatu nahi dut gaia, ez dut esan nahi aurreko gaia ez denik garrantzitsua, baina ez daukat hortarako ezer berririk eskaintzeko. Nik batez ere Maiek planteatu ditun kontuetatik bigo eta edo egin ditut lehen ere agertu baitira. Alegia hemen, ari gira denbora guztian erabilera eta ezagutza ez direla gauza bera. Eta Maiek planteatu du oso argi erabileraren bitartez ikasi egiten dela. Alegia,
ezin dugu jarraitu pentsatzen lehenengo daukagu estandarra, hori ondo daukagunean gero irakatsingo dugu. Ez da horrela. Estandarra egiten ari gera etengabe. Estandarra ez dago eginda eta gero eskolara eramaten dugu. Hizkuntza ekinez egiten den gauza bada, ekintza da hizkuntza. Hizkuntza ez da sistema formal bat ikasten dena eta gero erabiltzen hasten gerana. Horregatik, lan munduan berak esan du, zerbait egin beharra dagonean, eta euskaraz naiz eta oso ondo ez jakin, jartzen bazera egiten, ez bakarrik egiten duzu, egin beharrekoa, baizik eta hizkuntza bera lantzen duzu. Eta eske hizkuntza horrela ari gera egiten, da gure hizkuntza normalizatu eta estandarizatu eta eguneratu horrela ari gera egiten. Eta hori irakasle geranok, o irakasle munduan gabiltzanok, derrigorrez jakin behar dugun zerbait da. Kontua ez da lehenengo erakutsi ez dakize oinarrizko gauza eta gero hasi erabiltzen. Erabiltzen ez bada ez da hizkuntza ikasten. Beraz, uste dut hau oso printzipio oinarrizkoa dela eta honen baitan egin behar ditugula irakaskuntzarako egiten ditugun proposamenak direla eskolan, direla helduen euskalduntzea. Eta baita ere esango nuke alfabetatzea ez dagoela, etengabe alfabetatzen ari gera. Erabilera ezberdin pila bat, zuk aipatu dituzu, txosten bat egin behar du, elkarrizketa bat prestatu behar du, gidoi bat prestatu behar du, zer ari gero? Alfabetatzen ez gara ari. Inoiz asmatu edo erabili ez den molde bat ari gera euskaraz egiten, hori da alfabetatzea, baina hori egiten gabe ari gera egiten. Gertatzen da egoera aldatu indela, eta aukera dauzkagula, eta ohartu behar dugu bide hori dela, nolabait derrigorrez hartu behar duguna, irakaskuntzaren oinarri bezala, ez hiztegia eta gramatika ikasten denean gero hasiko gara, ez hori ja, horrek ez du funtzionatzen horrela. Badakizute denok ere, baina interesante iruditu zaiz berriro esatea, besterik ez, eskerrik asko. Azken gogoeta honekin, goizeko emanaldi amaiera mongotzeko, eta arratsaldean 3:30 hasiko gara, eta badakigu apur bat luzatu garela, baina saiatu puntualak izaten, bale?